hizkuntzalaria eta tesia egiten ari naiz hizkuntzaren azterketa eta prozesamenduaren alorrean. Eta hemen aurkeztuko dut poster bat ezeztapenaren analisi automatikoaren inguruan. Eta bueno, ja bigarren aldia da parte hartzen dudana, aurrekoan ere Durangon parte hartu nuen, nire tesiko beste atal bat azalduz. Eta, niri kriston ilusioa egiten zidan hona etortzeak, ze hori, azkenean oso giro ona egoten da, oso ondo pasatu nuen aurrekoan, jende asko ezagutzen da, eta euskal ikerkuntzan ari garenak, elkar ezagutzeko aukera oso ona da, ez? Eta gure ikerketak plazaratzeko, eta gero disiplinartekotasunak daukan beste gauzan bat ere bada, zure alorrekoak ez direnen iruzkinak edo ere jaso ditzakezula, ez? Eta horrek beti aberazten du zure lanak. Eta hau da guzti.